Torrebaso proiektuan oinarrixa edo helburua izango litzake etorkizuneko ahalmen iraunkorra izatea edo horretara bidien jartzea. Mugikortasunei dagokionez ikusten dugu urtietan lana inarren, ondion be badaukagula horre zer landu eta zer hobetu. Hortan gure helburua da ikaslean segurtasuna bermatzeaz gain, nolabait bizitza aktiboa sustatzea eta mugikortasun edo joan etorri horiek beste oinez, patinetez edo bizikletaz eitxiarena. Jangelari dagokionez, gu nahi duguna da jangela lasaia eta goxua izatea, atsegina, eta horretaz gain nolabait elikadurari dagokionez, osasuntsua izango den elikadura sustatzea eta horrekin batera bertako edo tokiko produktuek lekua eduki dein. Kanpo espazioari dagokionez, almenek daukan testuingurua ederra eta itzela danez, nolabait gure una da pedagogikoki etekin ataratzea kanpo espazioari eta aldi berian aisialdira begira adin guztientzako ariketa desberdinak edo egoteko lekuak eskaintzia. Energetikoki efizientia izango den edo bidian izango den ahalmen horretan, hasiko gineke pixkat kontzientziatik eta gero murrizketetik. Torrebaso proiektua nola ingo dan, prozesu parte hartzailea izango da, eta nolabait ahalmeneko komunitate osoak parte hartuko, alde batetik ikasleak, bai LH eta bai DBH eta batxik iraunkortasun batzordetik bideratuta, bestalde gurasoak eta langileak elkartuta lantaldietan elkartzen gara eta nolabait proposamenak eta botatzen ditugu eta nolabait hortik hildo berdina jarraituz esku hartze txiki batzuk aurrikusten ditugunak martxan jarriko ditugu ikasturte honetan zehar.